berri, eta entzun duzu, aprobetxatu, baina gordo izan. Bai, eta gure hurrengo protagonistak eguraldiagatik ez beri gabe ez dira kipiltzen, oan ikusiko dituzu zeitzun diren. Izan ere, Euskal Kantagintza bultzatzeko Bilbo Kantari taldeak abesti liburuxka berria plazaratu du, paperean bakarrik ez gainera. 100 lagun batzen zaizkie, 7 kaleetan irtetenen diren bakoitzean. Bilbo Kantariren helburua kaleetan euskarazko abesti herrikoiak abestea eta noski euskara sustatzea dienen bitartean. Igor Sigero, egunon. Beraiekin zaude, bai, ikusten dugun bezala, zuzeneko irudi honetan, aurrera. Hemen gaude. Moztu. Josu, moztu. Oso ondo izazte, Josu, zer dakazu eskuetan? Josu Zarate, Bilbo Kantari taldekoa, ez da? Bai, hoxe. Zer dakazu eskuetan? Bilbo Kantariko liburu atera barria, labetik atera barria. Bera, daude, euskal kantuak, ez da? Bai, hori, betikoak eta beste batzu berriagoak. Eta berrikuntza bat egin ere, bai? Bai, app-an, mobilako app-an daukagu kantari, horre sartu dugu liburu hame bai, QR bat, eta... Uen jarraituko dugu esplikatzen, kantatuko duzu pixka bat? Bai, Ega, azken baten digun 3 lau kantatxuteko, bai? Venga, azkar, venga. Moztu. Barizak jarraituko dugu, Josu, zenbat jende ditzen dena bestera, zurekin, zenbat jende tortzen? Bueno, gaur hemen lagintxu bat baino ez dago, gazteak gainean daude. Gaur libre daudetenak, baina 100 gora ibeten gara. Baina, venga, jarraitu beste abesti bat, bota! Moztu! Josu, eta euskararen alde zein anitzela egiten duzuen zeren, abesti hauek kantatzen dituzten asko, ez dakit euskara? Bai, denetan dago, bai. Asko badagite, beste batzuk ez, da, euskara kalera ateratzeko beste modu bat, atsegina, Eta jarrak eta gaztia guztiuk batera, ez? Bai, azken boladan gero eta gaztia etorten dago. Vale, venga, jarraitu pizka bat, venga. Hau ikusten duzu irudia, astero kantari ateratzen dira, Bilbo Kantariko kideak eta moztu beharra gaude aurrera egin behar dugulako, baina hortxe egiten duten ekarpena euskarari eta euskal abestigintzari. Irudi horrekin amaitzen dugu gaurko saioa, informatiboaren aurretik, baina galdera bat